Azkenean denbora asko da magu hau prestatzen eta banekin hobeto egin nezakela. Hobeto ze esan nahi du errore gabeko jetxiera bat egitea, ez? Azkenean ez semifinalean ez finalean ez unu lortu zerbait dena osorik ondo egitea eta hori gustatuko hori nahi nun lortu, ez? Horregatik nago pixka triste. Azkeneko urteetan ja hasi dira jartzen zirkuito exigenteak eta bueno, denontzat da horrela eta gainera kanal honek ezaugarri oso teknikoak ditu, baita oso fisikoa da eta orduan horrek ere zailtzen ditu gauzak, ez? Orduan bai zirkuitoa zaila izan da eta gero urmegimenduak eta oso espezifikoa izan da, ba, horrek egin du zaila egia esan. Batez ere erritmoa jaitsi, ez? Hiru hilabete oso luzeak izan dira, gogorrak eta entrenamendu aldetik eta baita bidai aldetik, ez? Orduan etxetik ere pixka lasai egoteak ba, lagunduko digu ba, erritmoa jaisten eta beste alde batetik ikusten, ez?